gara bazter batetara. Neba nahi txikito? Zein bestela. Tira, zatoz nerekin, hemen bertan bizi naiz. Berandu da, eta kuartelera ditu. Itxaron! Itxaron dezatela. Hobeto pasatuko duzu nerekin, ez da? Tira, agian. Kontuz! Poliziaren bat etorriteke. Eta? Ez digu arazorik emango, ez da? Venga, guazen, zatoz nerekin. Utzi bakean. Ez daukat dirurik eta. Eta nor nahi du dirurik? Ez duzu diruri nahi? Nortzara? Sabako erregina ala? Hemen goiko bratu egiten die. Baina zu bezalako soldaditxo bati ez txikito. Orduan, zuzara. Zutaz itzein zian juberrek. Nor daue? Bai. Sifigaseniko kafetegian ezagutu, eta gero etxera eraman zenun. Beste gizon ezagutu ditut kafetegi horretan. Akordatzeko moduan nago. Ondo da. Tira, goazen. Baina azkar, Orain presarik ez, Eta zer ezain egongo gara ba? Amaretak itzuli garuko artelera. Eta zu, zenbat denbora dara mazu armadan. Eta zuri zasola zaizu. Urruti bizizara? 10 minutura honez. Urrutik idan etzat. Imaidazu musu bat. Oso gustoko zaitut. Eta gizon bat gustoko dudanean, musua ematea hoberena da, Niretzat ez da nahiko ordu. Urrutik bizizara niretzako. Itxaron! Eta enez zurekin joango. Itxaron! Etorri bihar arratzardea. Ados, emaidazu elbidea. Zertarako, etzara etorri behar? Etorriko nestela esan ditut, ez da? Haizu, denbora gutxi duzu be? Zer iruditzen zaizu? Non? Oso lekura zaila da. Inork ez digu trabaringo. Nietzai gustatzen leku gora. Nirekin ordea gustora helbiliko zara. Tira, gera zaitez. Nordaki bihar bizirik egongo garen. Ondo da, tira, goazen, baina azkar, Kontuz! Ai, bekaldea ondo iluna dago, gustatzen bagara uretara goaz. Hobe? Jeti. Hemendikan, banku bat zegoen. Buruz ezautzen duzu, ez da? Zu nere maitalea izatea nahiko nuke. Jeloskorria naiz. Bikotea izango bagina, zu egun osoan jelosko, Tarteka zaindari agertzen da. Nork esango luke bienako erdigunean gaudela, Ondo da, tira, goazen baino azkar, Lazar! Registatuz gero uretara goaz. Venga, Kontuz, heldu zaitez. Ez izan zakorro! baina beltzen nahi naiz eta zuz izan egin ez. Ai, guazen. Balda balderik. Eta zu? Zer zaitz orain? Zututu zaitez? Bega, dorri. Presak alzabiltza? Kuartela ditzuri behar dut, eta berandu nabil. Ondo da. Ez oiozu maitia. Zein da zure izena? Aztu nita sola zaizu.
Nire Arkadia naiz. Hori zena, Ei, Itxaron! zer duzu orain? Behintzat, emango dirazu errenta oraintzeko, ez? Zer? Baina zuzu ez duzu, tontozakila naizela edo? Zer ez digina? Zure egindetaran, deño lokadia. Kabro, inbadai eskatua! Titxuri zaitez! Del café, con lo divertido que estaba. Y a mí me encanta bailar. Y a mí también, Morena. Ay, pero no me coja tan fuerte que ya no estamos bailando. ¿Cómo se llama? ¡Katia! Va, no rizango a Katy de la Cori. ¿Qué? Nada. Ah, ya sé. Se llama usted María. Oiga, esto está muy oscuro. A mí me da un poco de miedo. ¿Miedo de qué? Si está conmigo, ¿no? Gracias a Dios tengo músculos de sobra. ¡Paicea, Soberán! ¡Vamos! ¡Venga, María! ¿Pero a dónde me lleva? Tranquila, queda conmigo. Aquí no se ve un alma. Y además, esto está muy oscuro. ¿Oscuro? Deja más claro. Pero qué guapo. Vamos. Ay, pero señor Franz, se hubiera imaginado que usted Que me andaría tenga por muerto esas si esta noche en el calles. Sodó había una mujer tan bien formada como tú. ¿Acaso las pruebo todas? Te das cuenta de bailar y te das cuenta de tantas cosas. Pues bailó más con la rubia bizca que conmigo. Ah, esa. Es una vieja amiga de un viejo amigo mío. Sí, del cabo de Gotes en punta. No, del paisano, del que estaba sentado conmigo al principio, ¿se acuerda? El de la voz ronca. ¿Ese? Pues menudo fresco. ¿Por qué? ¿Se tropasó? Ah, sí. Ya se las verá conmigo. ¿Qué le hizo? A mí, nada, pero vi cómo se comportaba con las otras. Dígame, señorita María. ¡Ay, que me quema con el cigarro! Perdón, señorita María. ¿Puedo suprimir, señorita, llamarle María Frutas? Pues si apenas nos conocemos. ¿Qué? Hay mucha gente que no se traga y sin embargo se tupea. La próxima vez ya veremos. Si es que seguimos. Pero señor Fran. ¿Se acuerda de mi nombre? Pero señor Fran. Perdóname, Fran, suprima al señor. Pero quitas esas manos que podría venir alguien. Si vienen, ¿qué? No se ve más allá de las narices. ¿Y a dónde vamos? Ahí adelante, hay otros dos, igual que nosotros. ¿Dónde? Pues yo no veo nada. Ahí adelante. ¿Y qué quiere decir con que igual que nosotros? Quiero decir que simpatizan. ¡Pero señor Fran! ¡Que me caigo! ¡Ay! Más bajo. ¡Me pondría a gritar! Si no se ve ni un alma. ¡Ay, mamá! ¡Ay, mamá! Vamos. Venga aquí. Dios. Uno más. ¿Qué tal la encendena? ¿Qué? Nada, que no le veo la cara. ¿Para qué quiere verla? Vamos, señorita María, ¿va a quedarse acostada en la hierba o qué? Ayúdeme, Fran. Vamos, vamos, venga, arriba. Pero, qué malo es usted, señor Fran. ¿Malo? Sí, malísimo. Hala, venga, vamos. Pero no me deje. Dígame por lo menos. ¿Le gusta un poquitín? Creí que se había dado cuenta, señorita María. Bueno, ¿y a dónde vamos? Pues de vuelta al café. Ah, pero díganme, Fran, ¿de veras le gusta un poco? Pues no le digo que sí. Pues entonces, deme un beso. Ahí va. Oiga, la música. Siguen tocando, siguen bailando. ¡Ya! ¿Pero todavía no usted ganas de bailar? Claro, ¿por qué no? Es que yo, Fran, tengo que volver a casa. Mi patrona es tremenda. Si fuera por ella, yo no saldría nunca. Está bien, vuelva, vuelva. ¿Pero no me va a acompañar? ¿Acompañarla? Es tan triste volver sola.
Está bien, ¿dónde ir? Pues aquí, detrás de la plaza, no muy lejos. Ya, me queda de camino. Pero es demasiado temprano y yo tengo permiso hasta las 12. Y quiero seguir bailando. ¡Yapa! Claro, ahora le toca el turno a la bizca. No es tan bizca. Pero Dios mío, qué malos son los hombres. Hará usted lo mismo con todas. Si pudiera... Pero señor Fran, esta noche no. Quédese conmigo esta noche, por favor. Está bien, pero ¿por qué no puedo bailar? Yo no voy a bailar con ningún otro esta noche. ¡Aquí está! ¿Quién? El café, el soba. Estamos de vuelta y siguen bailando. ¡Yapa! ¡Wow! Señorita María, si me espera, la acompaño. Si no, hasta la próxima. Bueno, pues espero. Pues pídase una cerveza. Pues ahora vuelvo, ¿eh? Maria, bai, deitu egin dizut, bai. Baina zertarako zen? Bai, jeitsi persianak, Maria. Bai, jauna. Horrela freskoago egon, bai. Baina, zerten ari zara, Maria? Baina zer? Bai. Baina orain ez dut argirik irakurtzeko. Izan ere, horren beste lan egiten duzunez? Ongi. Horrela berago. Joan zaitezke. Bai, jauna. Maria. Ez esan behar nizun. Aizu ba alda koinakik etxean. Bai, baina giltzapean dago. Giltzapean? Eta nor du ba giltza? Linik? Lini. Eta nor da Lini? Sukaldari altzeda jauna. Ba, eskaiozu Liniri. Ba, gaur ez du lanik egiten. Orduan gaur ez da inoratxean? Ez jauna, nahi alduzu kafetegira? Ez. Nahiko bero badugu jadanik. Gainera, zertarako nahi du koinaka? Badakit. Maria, ekarri baso batu. Bai, jauna. Lehenik utzi ura isurtzen, Horrela hotzago aterako da. Mila esker.
bandeja mailaren gainean. Ze ordu da, Maria? Bostak, Alfred jauna. Bostak, ederki ba. Besterik ez, Maria. Bai, jauna. Bai, jauna. Maria, gogoratu du zer galdetu nahi dizudan. Aizu, gaur goizean etorri alda Xuler doktorea. Ba ez, jauna, ez da inor etorri. Harritzeko da. Beraz, Xuler doktorea ez da etor. Ezagutzen alduzu Xuler doktorea? Noski, bizar beltzeko jaun altu hori da. Bai, jauna, hori xebera. Ziur zaude ez dela etorri? Bai, ziur naiz, ez da inor etorri, jauna. Bueno. Xuler doktorea ez da etorri. Sukaldariak atxeden eguna du. Beraz, zuetani bakarrik etxean. Bai. Etorri hona, Maria. Bai, jauna. Tira neska, urbilago. Bai? Hori da. Zera pentsatzen ari nintzen. Eta zer ari zinen da pentsatzen? Zera... Zure blusak... Bai, zure blusak zein duzu jantzita? Tira, urbildu gehiago. Ez dizut koskarik egingo, Eta zer gertatzen zaio nire blusari? Ez zaizu gustatzen? Beltza alda. Bai. Oso beltze derra da. Bai? Bai! Oso doktore jazten duzu, Maria? Bai? Baina Alfred jauna. Ara, zer gertatzen da ba? Ez dela ruleuna. Eta ze zuria, Maria. Lore gehiagin, jauna. Maria! Alfred jauna! Baina, mesedez! Eta jo nintzen ez da! Ba ez! Eta esperen horiek! Ai, Alfred jauna! Ai, mesedez! Baina ez zapata ederra! Baina, Alfred jauna! Eta kale betxerina joko badute? Non etorriko da orain! Bazaki, pentsatzazu, horrengo izdata! Ez duzu nirekin lotxatu beharrik! Ez duzu inorekin lotxatu beharrik! Horren edarra zara! Benetan, Maria! Zure hileak ere usain hona du! Baina, Alfred jauna... Ez horren besterako, Maria! Ez da lehen aldia horrela ikusten zaitu dana. Baina gainera... Ara, orain egun batzuk, gau ez etxean entorrela, sukaldera joan nintzen ura edatera. Hain, zure gelako atea zabalizeko, eta... Baina eskinperno betxaila baino korra batzea? Ba, gau hartan, gauza pilo bat ikusi nintuen. Hau, eta hau, eta hau... Baina, Alfred jauna... Tira, jarri horrela bai, horrela. Eta atea jotzen badute? Nahikoa da, Maria! Ez hasi berriro, eta ez kezkatu. Txarrenean ez du irekiko eta kitxo! Ai, Alfred jauna!
hori dituko zuen eta ez dugu entzun. Seguraz ez, atea joko zuten beldur, erneu naiz denbora guztia. Bueno, joan eta begira norren, Baina Alfred jauna, infernuko etxaia baino kerragotzea. Tira, joan eta begira norren. Maria! Ema izango da. Ta ze? Ta zer? Hartu erapa guztiak eta lezi. Alde, eguna libre ematen dizut. Eguna libre? Bai, eguna libre. Ai, ama! Bai! Emma. Alfred! Emma. Alfred! Emma. Baina urtiarna sartzen? Emma. Mesedez, Alfred. Emma. Baina, non nago? Emma. Nire apartamentuan, Ba, osaleko itxusia da, Alfred. Bai zera. Maian dik otxea da, eta Emma. Eskilaran gora bi gizonekin egin dut topo. Maria, zagutzen zenitun. Ez dakit, agian. Barkatu, Andere Maitia, baina zure lagunak ezagutuko dituzu, ez? Ez nintzen begiratzera ausartu. Bena, zure lagunik minenak izan da ere, ez zintuzketen ezagutuko. Neronek ere, zu zinela jakingo ez banu, belonekin. Mira. Enmaken ezazuka peda mesedez. Eskurrentziak, Alfred. Esan izun 5 minutu. Eta une bat gehiago. Beloa gutxinez. Bizitera zen. Ondo da babi beloa gutxi bintza zurarpegi ikusten, Emma. Maite nauzu, Alfred. Emma, haze galdera. Haze beroa. Emma, larrukiak erasten ez badituzu. Azkenen kataroren bat harrapatuko dezu, Emma. Guztiz nekatuta nago. Emma, utzi dazu, utzi dazu. Emma. Zegertatze zaizu. Sekula zaitu eta ineder ikusi, Emma. Zer esan nahi duzu. Bakarrik gauden, zuta bio bakarrik, Emma. Emma, mesedez, Emma. Ara, eta orain utzi joaten. Utzi dizutetan nahi zenuena egiten. Ondo portatuko zinela agindu zenidan. Bai, Emma. Haze beroa. Oendik ez bezu kapaken duen. Egia da. Jarrazazu kapelaren ondoan. Eta orain. Agur. Emma. Aspaldi amaitu dira 5 minutuak. Oendik ez da bakarra pasata, Emma. Alfred, esango ditazu mesedez ze ordu den. Zeirak eta lorden zehatzen. Oiz, paren ere! Beste batzen izango dezu aiz ikusteko aukerarik, Emma. Alfred, zergatik bultzatzen hauzu honetara. Egiten nauzulako, Emma. Zenbati esote diezu esan hori xebera. Zer ezagutu zaitu danetik inori ez, Emma. Zeinen txori burua naizen. Norbaitek esan balit. Orain dela 8 egun. Atzo bertan! Haren egun agindu zenitan etorri bartzen Ez dela, du baina eta berriz behartu ninduzulako? Nik ez nuen nahi. Hainko alekoko. Ez nuen nahi. Atzo bertan hartu nuen erabakia. Baldekizu eskutitzu luze bat idatzen izula. Bai. Ba ez nun jaso, Emma. Buskatu egin nuen. Izango zen bidali izan banu. Zertarako, Emma, hau izan da zuen etortzea. Ez barkazina bani aldetik. Eta orain, utzi joaten, mesedez. Alfred! Alfred! Baina, zertan ari zara? Emma, beste musuan, mesedez beste bat, Emma. Emma. Zerbait esango dizut. Ogin badakit zer den zoriona. Ogiz, Emma. Zoriona. Zer izan daiteken somatzen hasi naizen, Emma. Emma, gustora gaude hemen ez da. Koinako bat nahi? Ez ur pixka bat, mesedez. Noski. Zerbait galdetu nahi dizut, Alfred. Bai, Emma. Agindu idazu, egia esango didazu. Zindagizut, maitia. Etxe hontan, egon alda hemen emakumerik nire aurretik. Emma, etxea oain dela 20 urte eraiki zutela, Emma. Badakizu zer esan nahi dudan. Bai. Zurekin, etxe honetan zurekin. Baina, Emma, nola pentsa dezakezu olako astakerik, Emma. Orduan zu, nola galde dezaket? Ez hobez galdetzen. Azken finean nire errua da. Bizi honetan den ordaindu beharra dago. Baina, Emma, zer gertatzen zaizu zertan ari zara. Zer da ordaindu behar Ez hobez esatea. Bestela arabat gotxatuko naiz. Emma, zemin ematen didazun konturatuko bazina. Zerbait esango dizut, Emma.
Etortzeaz lotxatzen bazara, ni zuretzat ez ere banaiz, zunik etzat mundu osoko errespetu handiena merezi duena zarela ulertzen ez badezuen, ma. Nahiago dut jutea. Horixe da intzuzen egiten dudana. Baina zu gabe zindudala bizi konturatzen bazara, enma, zure eskuan musu ematea, beste godezein emakume guztien lastanaz baina zuz ere garrantzitsuagoak diela, enma, ni ez nagoitut emakumeen atzetik ibiltzea, enma, agian ni inoz egia naiz, enma, nola esango nizuke. Eta nola dakindik ez zarela horietako bat? Ezinak hemen egongo, enma, zu ez baitzara emakume arruntoietako bat. Nola dakizu? Enma, luzarago nahi zutaz pentsatzen. Badakite zarela sorientzua, enma. Hori egia da. Enma, bizitza intago utzik, eta bat ere zentzuri gabea, eta gaini hain laburra da, enma, hain laburra. Poz bakarra dago, maiteko gaituen poz bakarra, enma. Zer hori zara? Enma, bizitza inda laburra. Baina hori ez da arrazoia. Bai, enma, bada. Aizu, Alfred, zuk ondo portatuko zinela agindu zenidan. Bai. Eta gainera hemen argi gehiegi dago. Baina zertan ari zara? Enma. Ai. Alde hau, asko zilunagoa dago, enma. Bai, zeharo hilena. Enma, txubiz. Ai. Guztiz txoratuta nago zurekin, enma. Alfred, zaite izan nahi. Inga, segi bestaldera, gero deituko dizut, bale? Enma, utzi laguntzen, mesedez utzi dazu laguntzen, enma. Mesedesen utzi dazu. Soinekoak buskatu gabe, eh? Bai. Hemen ematen dizut, zapata kentzeko. Ondo da. Enma. Oze, hotza! Segitun belotuko zara, maitia. Seguro? Bai, maitia. Seguro. Zatoz nirekin. Minutu bat, maitia, minutu bat, Minutu bat, enma. Enma, minutu bat. Zeharo maite minduta nago zurekin. Hori da arazoa. Erabat naztuta nago. Etzazu zure burua zigortu. Ez noski hori gertatzen da. Erabat. Bai, gara bat urduri egon ezkero ez. Lasaitu zaite, maitia. Esten da irakurri aldezu? Esten da? Bai, la psikologi del amor. Zer ikusirik baldu ba? Liburu hartako pasarte bat oso argigarria da. Obo? Zalditeriak ofizialen gudaloste bati buruzkoa da. Eta? Ofizialak euri maitasun kontuen mintzen dira. Eta denek esaten dute gehien maite zuten emakumearekin. Ba... Zera... Ulertzen duzu? Ez. Hau da. Denei gertatu zitzaidela niri zurekin, ba... gertatu zaidana. Aha. Eta hori ez da dena. Ez? Ez. Batek esaten du sekula ez zitzaidola gertatu ezbelakorik. Bat? Baina ez dendan ez adierazten digu arraputz handi bat zela. Hoixe! Hala ere, bat ere garrantzirik ez badu ere, naztuta nago. Noski.
Hala ere gogoratu. Zuk ondo portatuko zinela agindu zenidan. Ez egin parra, mesedez. Ez naiz parra egiten ari, hombre. Estendalek dioena oso interesgarria da. Baina nik uste nuen zarre bakarrik edo zein modutara. Geldi horrek ez du zer ikusirik. Gainera, estenaren historia honen satirikera dena kontatzen zuen. Bai. Zalditeriako ofizial batek, astetan eta astetan bere ametsi izan zuen emakume batekin, 3 gau edo 6. Eman zuten. Ez doaz. Kontua da, hori zera bera desiratu zuen. Eta gau horietan guztietan ez zutela egin negarra baizik. Biak zoriontsu zirelako. Biak. Bai, biak! Arruitzen zara, niri logiko iruditzen zail, 2 pertsona elkar maite dutenean. Pentsatzen dut ez dutela beti negarri egingo. Ez noski, salbuesten balda. Pentsatzen nuen, estendalek baieztatzen zuela, zalditeriako ofizial guztiek negar egiten zutela egoera horren aurrean. Kusten parru egiten duzu. Ez izan ume, Alfred. Iruditzen zail, denbora guztian horretan pensatzea izadea. Eta gero eta urduriago jartzen duzu. Zergatik hariko naiz horretan pentsatzen. Bai, horretan pensatzea izan. Gutxienez, maite nauzura ziur jakingo banu. Frogargiago bat nahi duzu? Ikusten! Tira, lasaitu! Lasaitu, venga. Urrundoi gehiago egin Torri! Zehatze. Maite nauzu? Hain zoriontzua naiz. Ez zara bat negarrez hasiko. Joder! Hori ez ezatuko eskatu dizut! Negarriz egiteko esan dizu. Eta gainera negarriz ez egiteko! Oso urduri zaude, maitia. Badaki. Baizu? Ez duzu urduri egoteko arrazoinik, Izugarri gustatzen zait gubiok horrela jokatzea. Bi lagun honen moduan. Baina, ez hartzara gogoratzen. Gure lehenetako elkarrizketa batean izan zen. Gubiok lagun honak izatean izenuen. Lagun honak eta ki. Urtarrilean izan zen. Dantzan, kuadrilean, nire esparen etxean. Ez hartzera, jaiko maitea, oso berandu izango da. Aizpazai daukat. Zer esango diot, agur Alfred. Eba, hola utxiko nauzu. Ez dut beste aukerarik. Beste 5 minut. Ez. 5 minut. Ez. 5 minut. Ondo da, beste 5 minut. Baina agindu behar didazu, ondo portatuko zarela. Bai? Bai. Bai? Bai.
Noiz elkartuko gara berriro. Sekula ez? Sekula ez? Alfred, maizkidazu guanteak azkar! Guanteak azkar! Jomo! Alfred! Bai, Maitia? Honengatik agian hilegingo gaituzte, biok hilko gaituzte agian! Zergatik? Zer esango dion non dinatorren galdetzen badit? Ba, zer esperenetik? Bai, duturrak esaten jakingo banu? Gezu esan beharko duzu ba. Eta dena horrelako gizon bategatik, eta... Aizu, Alfred, Bai, horko kantoian kotxak daude, bai, zuk nahi adina. Oixen da, guanteak. Hori. Bueno. Zergatik maite eta zaitu eta inbeste. Alfred, eskilaretan norbaitekin topogit bat dut, bihotzeko joko dit, Agur maitea. Bazen garai errespetuko emakume batekin harremanaz izatekoa. Aurten ez kapina! Ez duzu lan gehiago egin behar? Ez, nekatuta nago. Eta gainera, Zer? bapatean oso bakarri sentitu nahi. Zurekin egoteko gogoa sentitu. Benetan? Ez irakurri gehiago ikusmena galduko duzu. Zer gertatzen zaizu? Ez errez maite. Maitez, badakizu ez da. Batzutan ahaztu egiten dut. Batzuetan beharrezkoa da azte. Zergatik? Bestela asko bizitza oso hauskorra litzateke. Galdu egingo luke, ez dakit nola esan, galdu egingo luke bere izaera sakratu. Bai? Enekien? Zineztu zazu horrela da. Esko bizitzako 5 urtetan, behin ere, ahaztu izan ez bagen elkarrekin erabat maite minuta gaudela, agian ez gineteke maite minuta egon. Sakonegia da niretzat. Egia esan, zuta biok elkarrekin gauden ezkerosti, este bidaia bezalako 11 une biztan ditu. Ez duzu uste? Ba, ez ditut kontatu. Lehenaldian, gure maitasun guztia eman izan bagenu, zuregatik sentitzen dudan pasio guztia hasieratik ikurtu izan banu, milioika bikoteren bide bera jarraituko genuen. Bata, bestearekin asko. Nazkat, Zuk uste? lehenetan, gure eskonbizitzaren lehen egunetan, hori zezen ere beldurrik. Eta nirea? Ikusten? Zaudut arrazoik. Beharrezkoa dira guretzat. Lagunutzak baino ez garen bola da? Horrela bete egin izango dugu, beste estei bidei bat. Nik ez dut aukerarik emango. Gehiegi luza daitezte. Horixe bera. Eta orain, badirudi adiskidetasun platonikoko bolada horietako bat amaitzen ari dela? Baina ez uste dut. Eta nik berdin sentituko ez panu? Zuk berdin sentitzen duzu. Munduko izakerik azkarrena eta maitagarriena zarelako. Eta ni, zorionikoa nahi. Hor, zoragarria. Munduan ibiliaren gizonezko batentzat. Tira, jarri zure buruan ere bizkari. Eskontza, zure zalako familia honeko gaztetxoentzat, baino asko zaz ere mistirietxoa. Benetan, gizonezko bezkon horretik nahi eta nahi ez. Egin berritugun frogek, nastiko eta segurtazunik ez izateko balio digute. Zuek gauza pilo entzun eta asko dakizme.
Eta agian irakurri ere gehiek egiten duzu. Baina hala ere ezin duzue imaginatu ere zein gogorra den guretzat bizi behar da. Leku guztietan maitasuna esaten zaien hori zer den ikastea, esperientzia nazkagarria. Eta bestela, begira ezazu zein motatako izakiek ematen diguten ezik. Nolakoak dira izakiak? Azte zortea duzun bihotzaren guztia jasan beharrik ez duzulako. Gehienek, ena ematen digute, baina nor bota ezake lehen harria. Ez dakit hainbeste kupida merezi duten. Bai, merezi dute. Zuek familia honeko neskatoak, zai egon zaitezkete zuen gurasoak babestuta. Gazte hondratu eta asmoneko bat agertuta eskontzeko eskatuak. Zuek ez dakizue zenbat miserien bultzatzen dituzten isaki gaixo horiek bekatu egiten. Bere burua saltzera behartuta daude. Ez da hori. Ez dira miseria materialak bakarrik. Era berean bada miseria moral. Bizitza zuzena eta respetuzkoa zer den gaiztu lertu dutena. Baina, zergatik izan behar dugu gupida haiengatik? Ez al dute bikain pasatzen. Oso idea xelebreak dituztu lasten. Ez duzu estupea, izaki gaixo horiek gero eta bizitza makurrago izateko patua jasan behar dutela. Ez dago atzera egiten. Badirudi gogo handiz egiten dutela. Baina zer esaten ari zara, Emakume garbi eta zentzu batik naskarik handien eman behar diona. Bera bezalako ez den emakume bat izan beharko luke. Noski, noski. Txantxetan ari nintzen. Tira, segi gauza kontatzen. Izugarri gustatzen zaitu gauza kontatzea. Tira, segi? Zer nahi duzu kontatzen? Izan horiei buruzko gauza. Baina, zeko zaituzu burua. Badakizu, beti da nik eskatu izan dizut gauza bera. Baina zergatik duzu beti gogorik. Ez altzara nire senarra. Eta bidezko alda nire senarraren iraganaz ez zerrezko akitea. Ez zaizuru dituko nirren guztu txarreko pertsona naizen. Nahikoa da, hori sekulako astakeria da. Bai, baina alare, zenbat emakume izan ote duzu beso artean, ni orain nagun bezala. Ez esan emakumeak horren. Zuzera emakume. Galdera bati erantzun beharko diozu. Ez da ibidaiatan, ez dago zer gehiago egiteko? Hori alda hitz egiteko modu zuzen. Gogorazazu ama zarela. Eta gure lisa txikia hor da holalo. Baina orain mutikatxo bat eduki nahi du. Karetzait izan nahi, zure maztean naiz. Baina, era berean beste zerbait ere izan nahi nuke. Zure amorantzea. Nahiko zenukela. Baina lehenik eta behin, erantzun. Galdetu nahi zen. Izan alda, emakume ezkondurik zure bizitzan? Zer? Zer esan nahi duzu? Badakizu zer esan nahi zen? Zer dela egiten didatzu galder hori? Bueno, jakin badakit badirela horrelako emakumeak, baina jakin nahi dut. Zuk harremanik... Horretako emakumerik ezagutzen duzu? Bueno, seguru, nola jakingo dut? Zure lagun bat agian? Nola nahi duzu jakitea? Agian horietako batek zerbait esango zizu. Emakumezkoak izugarri hitz egiten duzu elkartzen zaretenean. Aitorpenik egin dizute? Baina norbait susmori duzu? Susmorik? Ez, kale, nuke inoren susmorik izango. Badirudi baietz. Nire lagunez ari naiz. Gauza bat aginduko adiatzu. Zer? Etxarela sekula bizitza zintzo eta garbia eraman ez duen emakume baten lagun. Eta agindu egin behar aldizu. Badakite zinetekela sekula horrelako emakume baten lagun izan? Baina kasualitatez gerta liteke. Gainera, gerta liteke. Era horretako emakume errespetagarriak diren emakume laguntza bilatzea. Gizarte mailan onartu bat izateko? Neurri batean, nola esango nuke. Zintzo eta garbi izateko nostalgia dutela. Bai? Egia borobila esatenaren naizela uste dut. Garbi izatearen nostalgia. Zinezti duzu, emakume horiek barrenean oso zoritzarrekoak dira. Zergatik? Baina, ze galdera eman? Pentsatzen olako bizitza dara ematen? Gezurrak eta traizioak norai eta piti arrisku bizia. Bai, horretan arrazoia du. Egia esan, zorion txiki horren prezioa, zera txiki horren... Plazer txiki horrena? Plazerra? Nola ditzen diozu plazer hori? Bueno, plazer apur bat izango dute, bestela lukete egingo, Plazerrik ez.
Zentzuen zoramena baino ez da. Zoramena. Zoramena ere ez da? Are gogotik orantzen dute, hori segure egon zaitezke. Orduan enabiloke. Horrek esan nahi duzut, Bai, ema, bai. Eta nero hitzapenik tristeena da. Zein da, esaidazu, ezagutzen dut? Zer esaten ari zen? Ez konta aurretik izan arte. Ez egin galderarik, mestre, ez egin galderarik. Hile egin zen. Benetan? Bai, benetan. Agian barregarria erituko zaizu, baino emakume guziek gaztetzen dire eruditzen zait. Maite izan altzen nuen. Gezurtirik ez dugu maite izan. Orduan? Zoramen bat? Azkenean onartu duzu. Ezagun horretan hitz egin mesedez. Aspaldi gertatu zen. Emakume bakarra maite zen dut. Eta hori zuzara maite. Ikar. Garbila eta fidela dena bakarrik maite daiteke. Osein seguru, zen ondo sentitzen aizen zure besoetan. Zergatik esate zintudan lehenago ezagutu. Horrela ez nioken beste emakume bakar bati begiratu ari ginen. Ikar! Hain ederra zara. Etorri hona gara. Badakizu zertan gogoratu naizen. Zertan maite? Venezian. Gure lehen gaua. Bai. Zergatik, esairaz? Ba, gabonek lehen gaura ekarri didalako gogora. Aha. Ai, Karl. Beti izango bazina hain... Hain zer. Badakizu zer esan nahi dutan. Zer esan nahi duzun? Ni beti izango banintzain? Ai, Karl, maitia. Tira, zer gertatuko litzateke ni beti izango banintzain? Orduan, beti jakingo nuke maite nauzula. Ezinezkoa da egunero senar Italia. Bizitza gizonezkoentzat zaila da? Mundu arrotz bati gehen bertzaio horre. Arrakastaren aldigin behar da beti borrokan. Ez azu sekula astu ene maite. Eskon bizitzan denetarako hastian. Hori zetain zuzen ere beraldez zora agarria. Ez dira asko 5 urte pasata gero. Veneziaz gogora idazte. Arrazoi duzu. Eta orain? Gabon nazte. Gabon. Egunon, maitia. Egunon. Oh, mesidan, aurrea mesedez.
Ona aldago? Beste bat nahi? Ez, nahikoa jandut. Ez duzu ardoi? Ez, benetan ez zukiago erango jauna. Berriro ere jauna deitzen didazu. Denbora behar goitzeko jauna. Jauna? Zer gertatzen da? Berriz ere jauna esan duzula. Zatoz, ez ere nire duan. Oraindik ez dut amaitu. Zer gertatzen da? Emaidazu musu bat. Barkatu jauna, baina lotxegabe handia zara. Orain konturatzen zara? Ez, lehen ere konturatu naiz kalean. Baina, zer pentsatuko duzuzuk nitaz? Zergaitik? Segituan onartu nuelako zurekin erreserbatu batera joatea? Etxen segituan izan? Horren modu atserinean eskatu zenidan? Benetan? Azken finean, zer dut txarri? Eserrez? Kalean ibiltzearekin konparatuta? Otza hundiegi egiten zuen kalean barrena ibiltzeko, ezta? Bai, ez handiegia. Eta hemen goxo-goxo egoten da. Bai. Orain ez aidazu. Zuk lehenago ikusi nauzu. Bai, zingestrasenen. Ez, gaur ez. Eren egun eta aurreko egunean, zure atxetik junitzenean. Hainbeste gizon juten dira nere atzetik. Bai, suposatzen dut, baina ikusi ninduzun. Badakizu zer gertatu zitzaidan aurreko egunean? Ez. Nere lehen guzinaren senarrak ilun zegoela, nere atzetik joan zen eta ez ninduen ezagutu. Eta etxe gezizun? Ez lotuta zaude? Denak ez dira zu bezain lotxagabeak? Baina batzuk bai. Batzuk bai. Eta horrelekotan zer egiten duzuzu? Zer ez? Ez dut erantzuten? Niri erantzuntzen idan. Gaizki jokatu nuen. Nata guztua duzu. Nere Espainiak berez dira gozo. Zenbatek esan dizute hori? Zenbatek? Orain ere zerotari zara pentsatzen. Tira, esan egia. Zenbatek eman dizute musu hauan? Ez galdetu. Edo zer erantzun da ere, ez zenidake sinistuko? Zergaitik ez? Beno, asmo ezazu. Tira, agian, baina ez zaitez azerren nirekin, Zergatik asebetuko nahi? Nere ustez, 20 bat? Zergatik ez duzu egun esan? Kalkulu hutsa zen? Ba oso okerra. Ongi da, 10. Noski, kalean ez ezagun bati hitz egiten utzita berarekin erreserbatu batera joaten bazara. Ez izan, ume. Kalean ibili edo mai batean eserita egotearen artean zer du asola. Azken batean hau jatetxe bat da. Edo zen unetan kamareroa zar daiteke. Beraz, asmoa erabatgarria da. Hoxe pentsatzen dut nik ere. Sekula etxara erreserbatu batean egon? Egia esan behar badizut, bai. Hoiza gustatzen zait, egia esatea. Ez da zuk uste duzuna. Nire lagunarekin eta bere senargaiarekin egondu nintzen, azkenin auteritan. Hala ere, etxen oso larria izango zure maitanarekin egotea. Ez, etzen larria izango, baina ez dut amoranterik. Bueno, Ez dut? ez duzu esan nahiko nahi naizela lehenengoa? Zer, orain dela 6 hilabete edo ez dudala izan. Aha, ulertzen dut. Eta nor zen? Zergatik horrelako jakin mina? Maite zaitu dalako. Benetan. Noski, ez didazu zirezten? Tira, konta idazu. Zer nahi zu kontatzia? Galdetu dizudana nor zen. Gizon bat. Zurentza zuen. Zer? Zuk berante izan ez bazenu... Zer gertatuko zen? Ez esan ez didazula ulertzen. Horregatik utzi zen idan hitz egiten. Gutxi gora bera. Ez dakit pozik alaminduta sentitu behar dudan. Zure kasuan pozik sentituko nintzateke. Agian? Eta hitz egiteko moduan, begiratzeko lan ere gogorak hartzen didazu. Eta zer egiten zuen bera? Karl begiak. Zer izen zuen? Ez didazuela begirat. Etxera joateko garaia da. Beranduago. Ez ezin du, zer esango luke nire amak? Amak? Amarekin bizi zara? Noski ba, amarekin bizi naiz, baina zer uste duzuzu? Amarekin. Biak bakarrik? Bakarrik? Bose nire gara. Bi neska eta beste bi mutil. Ez zaitez horren urrun eserik. Zu zaharrena zara? Ez, bigarrena. Nagusiena Kati da, bera lorategi batean lan egiten du. Atzitik datorrena, neu naiz. Baina, zergatik egin dizkia zuen beste galdera? Zutaz dena jakin nahi dudalako. Jainko maitea zein atsegina zaren. Zuk ere norbait ekartzen didazu ere, gogora. Bai? Nor? Inor berezirik, nere garaian, gaztaroan. Tira, tutuna, edazazu pizka bat gehiago. Bai. Aizu. Zenbat urte bituzu? Zure izenare ez dut ezagutzen? Karl. Bai zera. Karl da zure izena! Bera ere Karl zen? Hau miraria, begiak izena. Eta oraindik ez didazu esan norden? Pertsona gaiztoa da. Hori bai, bestela ez nindukeen bere zain utziko. Asko maite zenuen zuk? Hoxe asko maite nuela. Badaki zer den, teniente. Ez,
ez dago armadan, ez duten onartu. Bere aita ketxe bat dauka, baina zergatik aixola zaizu hau guztia? Begiak grisa dituzu. Hasieran berdeak txirela pentsatzen nuen. Zaizkizu gustatzen? Ai, ez mesedez, hori zer gustatzen, Karl, zidazu altxatzen. Zenbat urte dituzu? 18? 19 bete berriak. 19. Eta nik? Eta zuk 30. Gehiago, baina ez dezagun horretaz hitz egin. Berak 30 urte zituen ezagutu nuenean. Aspaldi izan zen? Ez dut gogoratzen. Karl, ardoari ez dakit, zerbait bota diotela uste dut. Zergaitik? Ez dakiz, bueltak ematen hasi da dena. Jarri du hemen. Honela. Zerbait esango dizu, maitia. Oraintxe bertan jun gaitezke. Bai, etxera. Ez, etxera ez. Ez. Ez nahi zinora joango, zertan ari zara pentsatzen. Ongi da, kutxuna. Elkar ikusten dugun hurrengoan, beste modu batera moldatuko gara. Bai. Zein ederra den. Zertan ari zara, Karl, mesedez, kamarero zar daiteke. Ona sekula ez da kamarerorik sartzen. Eta zer moduzko pertsona den ere ez dakit oraindik. Dena horren azkar gertatu da. Nik zurrago izan behar nuken. Karl, ardoari zerbait bota diote. Berriz ere horretan, Bestela, zergaitik du ardoak errua. non zaude? Zergatik urrundu zara horren beste hurbil zaitez? Sikiera pixka bat maite nauzu. Hori dakizuzuk, maiteko etxaitu da. Badakizu zer duden? Ez, zer du da? 11 erdiak. Benetan? Zer esango du zure amak, ohituta dagoala? Dagoeneko etxera bidalien nahi nahizuala. Zeuk esan duzu, Bat batean aldatu zara, eta zeharo gainera. Baina zer egin dizut nik? ezer resume, Eta dena zure begiradarengatik, benetan. Bestela asko ere denbora gehiago behar izango zenukeen. Milaka gizonek eskatu didate, beraiekin erreserbatu batera joatea. Nahi alduzu berriz ere hona itzuli nirekin edo beste norabait joan? Ez dakit. Ez dakizula? Lehenik eta behin agidazu gonbidapena. Ongi da, gonbidatzen zaitut. Baina lehenik eta behin gauza batzuk argitu nahi dizkizut. Naiz bienan bizi. Ona bi egunetarako etortzen naiz eta oso tarteka. Ez zara bienakoa? Bai, bienakoa naiz. Baina bienatik kanpo bizi naiz. Nun? Horrek ez du asola. Lasai izan, ez dutara joateko asmorik? Jaiko arren, jun nahi baduzu kontentu asko jarriko naiz, grazen bizi naiz. Benetan? Noski, ez dakiz zergaitik harritzen zaren? Ezkondua zaude, ezta? Zer dela eta galdera hori? Gizon batek esaten baldin badu, ez dela bienan bizi, eta ona, bi egunetarako etortzen dela, eta gainera oso tartekan, Ez da harritzekoa? ba ez dut sinisten. Min emango lizuke ni eskonduta egoteak? Beno, nahiago nuke ezkon gabe bazina, baina ziurtakit ezkondua zaudela. Zer dela eta? Ba hori, esan dizudana, gizon batek esaten baldin badu, ez dela hemen bizi, Hala balitz, ez zinateke errudun sentituko gizon eskondu bat infideltasunean erortzera bultzatzeagatik. Hala, ziur zure emazteak gauza bera egiten duela. Debekatu egiten dizut alakorik esatea. Nori bururatzen zaio. Karl, ezkongabea zinela uste nuen? Izan ale ez izat, alakorik ezin dira zen. Zer gertatzen da orain? Haserrez zaude? Tira, ezkongabea zinela uste nuen? Barkaidazu. Zer harrigarriak zareten emakumezkoak. Berandu da. Etxuidazu. Serio pentsatuko gara. Berriz ikusi nahi zaitut. Sarri ikusi nahi zaitut. Benetan?
Baina horretarako, zugan erabateko konfidantza izan behar dut. Ezin naiz ibili zuzaintzen. Ui, ni neure burua zaintzen dut. Ezin esan liteke, tira, ezin esan liteke esperientzerik ez duzunik. Baina oso gaztea zara eta gizonezko gehienek ez dute eskrupulorik. Bai, hala da. Eta ez moralaren ikuspegitik bakarrik. Ziur naiz bikain ulertzen didazuna. Baina zer nolako gaztea naizela pentsatzen duzu? Bueno. Ni maitatzeko prest bazaude, ni bakarrik. Agian, arazoa konpontzerik izango dugu. Naiz eta ni denbora gehiena grazen eman. Hau ez da leku egokia. Edozein unetan kamareroa sar daiteke. Hurrengoan, beste leku batera jungo gara zu eta bilok. Eta han, erabateko bakarrik egongo gara. Xetasuna zuretzerako bidean eztabaidatuko ditugu. Kamareroa, kontua mesedez. Hemen gaude, maitia. Zein polita. Baina zein iluna. Begitxoiek, hoitu beharko dute inuntasunera. Begi gozoa. Begi gozo bete dut izteko denborarik izango. Zergatik. Minutu bat eratuko naizelako? Ni baina, kapelak enduko duzu, ez da? Minutu bat engatik. Eta beroki. Zertarako? Berehala joan beharra daukat? Ongi baina, atxeden txiki bat hartu beharko duzu, ez da? 2 orduz, ibiltzen jardunga. Baina gertuko txorri gara. Bitzutzeak, baina lehen, bai dingen bakinguruan, lorez beteriko zelaian, errekaren ontuan ibilikan. Ezer zaitez bat, kutxura. Edo, nekaturik baldin bazaude, etzan zaitezke. Ai, horrela burutxoak usin gainean. Baina bateren nekatuta. Hori da zuk uste duzuna. Geldi hemen, ni oso geldirik izango naizen. Zure ondo. Edo sehaska kantu bat jodi ezazuken. Nik asmatutakoa. Zuk? Bai. Tin, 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 tin. Baina, Robert, doktorea zinela uste nuen? Ez, neska, idazlea nintzela esan nizun. Eta doktoreak ez aldire idazleak? Ez, denak ez, adibidez ni ez. Baina, nolatan bururatzen zaizu horrelakorik? Jo behar duzun pieza, zuk konposaturikoa dela esan dirazulako? Bueno, agian ez dut nik neu konposatu. Baina zea sola du. Zerbait benetan zoragarria denean, ez du garrantzi handirik nor sortzen duen, ez da? Bai, Tan, tan, ederra izatea da benetan garrantzia duena. tan, tan, tan. Badakizu zer esan nahi duan? Esan? Tan, orain esan dudanarekin. Bai, Tan, noski. tan, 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 tan. Ez duzu hitzik ere ulertu. Naiz zain txori burua, Ze bai, ez horrexatik atzein zaitutzen polita zaeten emakume txori buruak. Mindu gabe! Gerutxo. Maitia,
Zein ongi zaude hemen eserita, Bai, ez zenuten nahiago pianoa pixka bat jo? Zure ondoan egon nahiago dut. Tarkia piztea ez zeteke hobe izango? Ez, erditzalo, gozamen bada. Egun osoan igaro dugu eguzkiak jotzen. Orain berriz, atera berriak gara. Esate baterako bainutik eta erditzalonekin estaltzen gara bainu batekin bezala. Bueno, horrena, beste era batean esan beharko litzateke, ez zaiz iruditzen? Ez dakit. Zain zoragarria den ez jakintasun hau. Zentor ari zara? Zer ari zara idazten? Eguzki bainu, erditza bainu bata, oixe! Ez errez, maitia, ez errez. Eta bain, esaidazu, jateko edo edateko zerbait nahiko zenuke? Ez dute garri handirik, baina zertxoa jango nuke? Nahiago nuke garri bazina, hemen koinaka badaukat, baina janaria erostera atera beharko nuke. Ezin duzu inor bidali? Zaila da, neskame atera egin da. Baina itxoin, ni neu joango naiz, ze gustatuko litzaizuke jatea. Ez du merezi, dena den laizter jun beharra daukat. Ez da pentsatu ere kutxuna. Ta zerbait esango izut, ateratzen bagara, nora baita faltzera joan gintezke. Eta nora joan gaitezke? Norbaitek ikus gaitzake? Hain beste lagun aldituzu, bada? Nahikoa da bakar batek ikusten bagaitu, dena jakingo dute. Ta hain tragiko izango litzateke? Pentsa, nire amak jakingo balu? Inork ikusten ez gaitu nora baitera joan gaitezke? Badaude reserbatuak dituzte jatetxeak. Gauero hartan bioke reserbatuan. Egon altzara inoiz erreserbatu batean. Egia esan behar badizut, bai. Ta norri izan zen zorionekoa. Ez da zuk uste duzuna. Nere lagun kutxunarekin eta bere zenargaiarekin egon du nintzen. Gonbidatu nahi duten. Eta nik sinistu dezada nahi duzu? Ez baduzu sinisten zuk zeuk. Gorritu zara. Hemen ez da ezer ikusten. Ez dut zure aurpegia bereizten. Bai, baina horrela, ezagutzen zaitut. Kontu izan, beste batekin ez nauzula nahazten. Bai, arraroa, ezin dut zure aurpegia irudikatu. Eskerrik asko. Ia, kezkagarria da. Ezin zaitzaket irudikatu. Zure hautsaren soinua gogoratuko ez banu, zer izango zinateke. Hain hurbil eta era berean, hain urrun. Kezkagarria da. Zer demontretaz ari zara? Ezertaz ezain gerutxo. Ezertaz ez non daude zure Espainia. Litzateko behar dia piztea? Ez zaidazu, maite nauzula. Bai asko. Maite alduzu beste inorri bestain beste. Esan dizutez, baina... Baina? Nire mutila izan ezik. Nahiago nuke une honetan, beregan pentsatuko ez pazen. Betxu, Irudiztatu dezagun gaztelu batean gaudela. Indian. Apustu egiten dut indioak ez direla zu bezain lotxagabeak. Zein liraina, zein txoriburua, niretzat zer zaren jakingoa zenu. Zer? Enazazu baztertu, enaiz ezer egiten ari, oraingoz. Kortxeak min egiten dit. Kendu zazu? Ados. Baina ez zaitez gaizto izan, Ez. Esaiazu, maitia. Ez altzaizu interesatzen nire abizena jakitea? Bai, zein da? Bueno, benetazkoa ez dizut esango. Erabiltzen dudana baizik. Eta zein ezberdintasun dago? Idazle bezala erabiltzen dudana zari naiz. Ez da duzu zure benetazko izenarekin sinatzen. Robert, Zein liraina, zein perfumea. Zantariko dute? Kendua, kendu soberan dagota. Dena soberan dago. Eta orain, sargaitezen gure gaztelu indura. Lehen! Benetan maite nauzula esan iezadazu. Maite,
Gurtzu egiten zaitut, adoratzen zaitut. Nire udaberria, nire horategia. Zeruko erreinua da. Eta orain, nire izena aitortuko dizut. Robert, nire Robert. Ez Biebitz izena dut. Zergaitik deitzen zara Biebitz? Horrela, deitzen didate. Nire ez izena da. Ez didazu esango ez duzula ezagutzen. Ba ez. Inoiz ez duzu entzun Biebitz. Iladegia Estela, ez dut inoiz entzun. Zoragarria zara. Baina, ez altzara inoiz antzokira joaten. Bai! Lehen dugunean jun nintzen. Nere lagun kutzurarekin eta bere osabarekin. Kaballeria rustikana ikusi genuen. Eta Burg Theaterera ez altzara inoiz joaten. Antzoki horretarako ez dizkidate sarrerarik oparitzen. Egun hauetakoren batean, bat bidaliko dizut. Ara, ez zaitez aztu. Komedia divertigarri baterako, Divertigarria. Ez alduzu ezer tragikorik ikusteko gogorik. Ba ez. Ez da obra nirea bada? Ara, zuk antzokirako idazten duzu? Barkatu. Kandela gehiago piztuko ditut. Ez lotxe ematen di, gutxien ez emaidazu manta bat. Ez, gero. Nire amorantea bihurtu zarenetik, ez zaitut ikusi. Roberte. Ederra zara bai. Ederra zara. Edertasun berbera zara. Agian, natura berbera zara. Dona simpletasuna zara. Kontu izan erredingo didazuta. Hainbeste denbora ebili nahi zure bila. Ni neugatik maite nauzu. Dendari simple bat izango banintz. Berdin maitatuko nindukezu. Hain ongi sentitzen naiz. Orain arte nire zalantzak izan ditudala, aitortu behar dizute. Ez aidazu egia. Ez altzen egien benetan ni Biebitz nintzela. Ez dakitzen duzun helburua, ez dut inoiz Biebitzen zuen. Fama! Zerrote da! Aztu esandakoa. Aztu izen hau! Ni Robert naiz, eta ez dut beste zerrik izan nahi zuretzat! Eraiz idazkera. Dendaria naiz. Eta gauez, auzoko korala batean, pianoa jotzen dut. Eta hori da begiratzeko berazten gertatzen zaizu! Baitira. Hain gutxitan bara zaiz, makoak ertzean dauzkat. Hain xako nukitzen hauzu. Biok batera jarraituko dugu elkar ezta. Ta asko maitatuko dugu elkar. Asko! Egi alda uzuk joradari buruzko hori? Bai, baina benetan maite banauzu. Ez zazu olako galderarik egin. Ez zaidazu inolako galderarik egin. Eta orain, ez zaidazu. 2 astetarako libre gera zintezke. Nola guztiz libre? Zure etxetik joan esan nahi du. Ez ginezkoa. Nola duratuko litzateke etxea, zondamen bat? Neure buruan imaginatzen ari nintzen. Biok bakarrik, toki basati eta bakarti batean, naturaren erdian. Paseatzen, zurekin bakarrik, paradisua. Eta gero, egunen bat, agur,
elkarrengandik banatu, eta bakoitza bere aldetik joan nora esan gabe. Ni agurtzeari buruz ari zara? Ta nik uste nuela maite ninduzula. Horrezegatik, izaki sarmagarria. Besarkatu nazi zuzendo, hor naiz! Barkatu, berandu da, jantzi beharko duzu, ezta? Eta orain, esaidazu maitia. Zoriontsu bazara. Zer esan nahi duzu? Oro har, zoriontsu zaren. Gauzak oberantzun zitezuen. Ez neska, gaizki ulertzen diazu. Bakitet zarela, printzesa bat bezala bizi, baina guztiz horrez gain. Bizirik sentitzen zara. Ez dekatzu horrazi bat? Hainko maitea. Zein zoragarria zara. Maitea. Gera zaitez, pixka bat gehiago. Zerbait erostera joango naiz eta horrela jane ingo zu. Ez ezin dut, gero larri biliko nahi. Oraindik ez dira bederatziak eta... Maitea, noiz ikusiko dugu elkar berriro. Noiz ikusi nahi nindukezu berriro. Bihar! Biharra ezinezkoa. Nere ahizpatxikia bere amona bitxian etxera eraman behar du. Ongi, orduan, igandera. Bai, igandera. Eta orain, esango izu. Nire naiz, Biebitz. Biebitz, nire lagun bada. Ta igandean bere komedia bat antzesten dute. Egunen batean aurkeztuko dizut. Ta igandean, sarrera bat bidaliko dizut, ta zu jasotzera joango naiz. Ta esango diazu, komedia gustatu zaizun, ala ez. Eta berriz diritzen historia horrekin, ergela sentitzen nahi. Benetan ezagutuko zaitut, Biebitzen komediari buruz zer pentsatzen duzun jakingo duenean. Eguzki, bainu. Erditza, bainu bata. Zer gertatzen da? Kandela! Baina zertarako behar dugu! Begira zein argitasuna, zein zoragarria! Baina zer gertatzen zaizu? Ze ari zara egiten? Ez alduzu ikusten otoitz egiten ari naizela. Jaunagan sinisten alduzu? No, naiz animalia. Ja? Zato, urbildu. Makurtu zaitez nire aldamenean. Bengo otoitz egin zenezake. Ibartinu! Sakrelagoa! Bandakizu nori zuzen zenion nire otoitza. Jaunari, suposatzen du. Baizera, zuri. Niri? Eta orduan zergatik begiratu duzu ba lehiorantz. Hobe duzu esatea zertarako bultzatu neuzun onaino etortzen. Seduktorea. Baina, Maitea, zuri ideia izan zen paseatzera basura etortzea eta toki zehatz honetara. Eta nuen agian arrazoia. Noski zoragarria da. Bienatik io bi ordutara bakardade bikaino honetan ta zein paisaia ederra. Beneka, poesia bat iradokiko ditu. Talentua bat zenu. Egona altzara hemen. Bai, urtetan bizitzaneko. Norekin. Fritzekin, jakin. Nola maiten. Kontatu zenidan. Barkatu, aspertzen bat zaitut, bai. Aspertu, zuk ez daukazu ideiarik ere zer zaren niretzat. Zu zeiruko izaki bat zara zoragarria. Genio bat. Zu dona sinpletasuna zara.
Bai, benetan! Baina ez zenidake Fritzi buruz hitz egin behar! Barkatu, akats bat izan da. Posten hau onartzea. Zatu. Eta mai, datu musu. Eta orain, gabo. Agur maitea. Baina nola? Oera noala, lota. Zin ondo, orain gabon. Ta non suposatzen da pasa behar dudala nik gaua? Hau, ostatu bat da, logela gehiago egongo dira. Bai, baina beste gelek ez dute zer erakargarri niretzat. Ze esango zenuke argiak piztuko banu? Bai. Zein logela polita ez da? Santuen irudiz beteri dago. Zein jainkotiarra den jendea. Hemen demoraldi bat pasatzea. Mundu bereizia esango genuke. Hain gutxi dakigu bizitza palo honi buruz. Ez esan ergelkeriarik. Zenbait dazu poltsa. Hartu nire jainkosa. Bai, zer da hori? Ama Virginia. Beti aldara da zuzurekin? Nere talismana. Eta orain, zoaz Robert. Ai, txantxetan zabiltza. Nahi aduzu laguntzea, Joan zaitezen nahi du. Eta eroz itzultzea nahi duzu. 10 minutu barru. Ongi da. Eta nora joan gozara. Nora, lehio azpitik pasiatuko naiz. Hatxe egin dut gauean kanpoan ibiltzea. Ideia hoberenak bururatzen zaizkit. Ta orain, zuhandikain hurbil, zure geinuaren kutsuak sentituz, zure nostalgiaren presentziak inguraturik nolabait esateagatik. Ergel bat bezala hitz egiten duzu. Badaude emakumeak esango luketenak poeta bat bezala. Hala, zoaz bingo. Eta ez zaitez kamararekin ligatzen saiatu. Aspetti, signorina, le dirò con due parole, chissà, Otzik ez, nahi alduzu lehioa iztea. Ta zer nahi duzu kontatzea? Esaidatzu, norrari zaren engainatzen. Nor? Zoritxarre ezin horrez oraindik. Nire fideltasuna galtzen ari nahi. Ni sinesten dizu. Ez dut jakin nori. Ez da ideiarik. Pentsatu pixka. Ba, a ber, zure zuzendaria engainatzen ari zara. Lasta, nahi korista bat. Bueno, ni zera pentsatu dut. Pentsatu gehiago. Ba,
Zure lehen aktorea engainatzen ari zara, beno? Bai, zera, benok ezin ditu emakumeak aurrean ikusi ere. Ez altzenekien. Ostariarekin liatuta dago. Ez da posible. Hobe, maitazu musu. Zertan ari zara. Nazazu dortu. Robert, proposamen bat egin dut. Sartzaite toea, nire ondoan, baina azkar. Nigatik izango balitz, duela denboraldia sartu nintzela. Entzun! Lorategian kilkirrek abesten dute. Kuiuna, burutik zaude. Baina entzuten dituzu ez da. Zatoz behin. Hemen hauzu. Osondo, eta orain. Etzan hemen, mugitu. Ze bururatu zaizu? Nirekin oheratzea gustatuko litzaizuke? Karai honetan, imaginatzen ezaket, ez? Bale. Gizon askori gustatuko litzaieken gauza da. Baina orain gauz ez dago zalantzarik nik abantail guztiak ditudala, ez da? Kilkirtxa! Ba ongi! Esaidatu, norrari naiz engainatzen. Nor, ez dakit, agian ni. Kutxuna burutik zaude. Edo norbait, ezagutzen ez duzuna, destinaturi daukazu norbait, talferrik bilatzen duzuna. Nolako txorakeriak esaten dituzu. Ez aldarra. Zuk ere, ta pentsa baina ez. Hori zure kualitaterik hoberena kentzea litzateke. Ai, hoxe bai egitu aztana. Zer ingo jazu gaur? Osan zerbait. Nora. Maitea. Ai. Hau komedia ergela kantzestea baino hobea da. Bueno. Noizean behin, adimentsuagoak direnak antzesteak tokatzen zaizu. Arrokeria zueteriko mamu txiki bat zara. Zure komedia buruzariko zara ez da? Jakina. Bikaina. Baina hortaz zertan gara. Geinua duzu, Robert, geinua duzu. Aizu, oiek horrela. Esango altzen idake zergatik etzen nuen ere egun antzestu. Etzeun den gaixorik. Zua serrera zinezintu da. Zergatik, zer egin dizunik? Arro egia zara. Ze esan nahi dut? Antzokian denek diote hori. Bai? Baina nik, gizon horrek arroa izateko eskubide osoa dauka, esan nire. Ta ze erantzun zuten? Zer erantzungo zuten ba, nik ez dut eta inorrekin izaten. Zoragarria. Ni posto induz gero zoriontsu izango lirateke, baina ez dute lortuko. Orain itzazu beste eta ez pentsatu. Ez altzaitu posten hemen biok elkarrekin egotean. Esaidazu maite nauzula? Froga handiagorik behar duzu. Hori froga ezin daiteken zerbait da. Zein da. Zer gehiago nahi duzu? Zenbati egin diezu froga bera. Denak maite altzen dituen. Ez, bat bakarrik. Nere. Zerri! Nere izena Robert da, Robert! Zer naiz baina zuretzatu honetan fritzi buruz pentsatzen jartzen bazarra. Zu abentura bat zara. Eskerrik asko argitzeagatik. Zorgatik.
Ez altzara arro sentitzen. Arro? Zergatik? Nik uste dut arrazoiak soberan dituzula. Ha, horregatik. Ja. Bai, horregatik. Aizu, abesten jarraitzen aldute kilkirrek. Gelditu gabe zalditu zuen zuten. Noski entzuten ditudala, baina ez dira kilkirrak. Igelak dira txikiton. Zabiltza zuzen, igelak korroka egiten dute. Noski korroka egiten dute. Hortan dabiltza. Baina ez gaur gauean, hori kilkir kantua da. Ez dut persona buru gogorra horik ezagut. Hobe, emaidazu musu, igela. Ez niri igela deitzeko, urduri jartzen hau zuta. Eta nola nahi duzu deitzea? Ba neure izenez, Robert! Oso aspergarria da. Hala eta guztiz ere eskertuko nizuke neure izenez deitzea. Oso ondo, Robert. Emaidazu musu. Pozik zade orain, igela. Zigarro bat pizteko baimena izango du. Nik ere nahi. Aizu, gauzak horrela, ez didazu ez zerresan nire bart gaueko arrakasta. Zer arrakasta? Aizu. Baina enitzen tantzokira joan. Txantxetan aritzara. Inolaz ere, eren egungo saioa eginetzen nuenez, bart ere ondo ezik egongo zinela pentsatuta, eta ez joata irabakin. Ba oso gauza handia galdu zenuen. Benetan? Publikoak. Zorbil gelditute. Eskeratik somatuko zenuen. Benok esan zidan. Neska. Jainkosa baten moduan egon zara. Ja, eta eren egun, oean, gaixo. Bai, ala da. Ta badakizu zergatik? Nire zuganako maitasunagatik. Lehen esan duzu etzinela antzokira joan, ni ez azea beraztegatik. Eta zer dakizuzuk nire maitasuna. Denak otzuzten zaigu. Hanik gau luzeak pasa ditut, 40ko kalentura. Temperatura beroegia da ez, abentura soil batentzat. Zutaz maite minduta hil naiteke eta zuk abentura diozu. Ta Fritz, zer? Fritz, ez zidazu tal horri buruz hitz egin. Kirnis! Esse retas Heute ist das heute ist das ist Musik was da kann profitieren von der verknechtet Love ist der Tigesmier wie du rechten warum wird das aufgedischt wirklich Kirnis Esse retas auf die Republik und es ist das deutsche laut der Brandmusik weil ihr aber profitieren von der Verknechtet Love film Tigesmier Fridericus Rechte warum wird das aufgedischt Zura maiteak baimena mandit, bestela ez nintzen ausartuko. Zure esanetara. Barkatu baino, kaletik nator eta ez du ezer ikusten. Azkenean. Musukatzen zaitut. Eserik ondo jana. Zura maitea ondo ezik zaudela esan dit. Ezer serio, espero dut. Ezer serio. Hiltoian egon da. Jaun maitea, nola diteke? Denade, estimatzen dut bisita etorri zara. Hiltzorian. Eta lehenko gabea eskena tokia. Jainkosa bat ematen. Bai. Zein gau garailea. Lilura garaia. Jendea jota zegoen. Ni kontu hartu bale, Mila esker zure lore zora garrin. Zera, simple bat. Hor daude? Ba, lorez guztiz estalita zeunden. Dena, nire kamerinoan utzen dira. Zureak izan ezen. Zein bihotza honeko zen.
Baina, berea. Ez beldur izan, konde jauna. Honek ez zaitu ez zara behar. Aparteko izakia za. Ni gainera gaituko nuke. Misterio. Birken andereño ezagutzen errezago izan dela suposatzen du. Bai, birken txikiak ez ditu arazoak aurkezten. Dena den, gainetik bakarrik ezagutzen. Je. Siniste jaso. Zu gai arazoak zertarazten dizkidaz. Misterio. Beti liluratu nauten gauza. Bar konturatu nintzen. Orain artegatutako goza. Zu, lehenan izan zesten ikusten. Bai, ikusi Andrea. Antzerkia oso, korapilatu da. Ni, oso berandu afaltzeko aitura daukat. Berez antzokire egiztine izin bakoitzen komedia beti amaitzea da. Ulertu? Lehenago apaldu beharko duzu batua? Pentsatu du, edo ez afaltzea. Ez dut gozamenik topatzen. Non topatzen duzu gozamenak? Agure gozu. Hori da maiz, nire honi galdetzen dudan. Baina enez, agure bat, azalpen batzuk egon barko dute. Bai, Ludo, nire adizpideak adibidez, berak. Filosofo bat naizela dio. Badakizu, gehiagin pentsatzen dut gara uste du. Bai, pentsatzen. Hori daukar. Denbora libre gehiagin daukat, horregatik pentsatzen dut hainbeste. Ez du jaso, Andre. Bien arabidariko banindu, gauza gobe joango zirelakoen du. Hainbeste ilatitzu, hainbeste festa. Baina azken fin, hau, eta ura, ez direz ezberdin. Eta non dago, jakin badaiteke ura. Ura zegoen, garia. Denbora luzez bidali ninduten herri galdu aien. Gizaixo. Eta zer egiten zer gari? Soldaduz kande. Baina zer jatik horren beste denbora? Gauza horiek ala gertatzen dira. Erotzeko moduko. Zer regatak? Egia zanan hemen baino zerenin gehiago. Errekrute irakazten, zardiak trebatzen. Eta hau inguruak ez dira initxusia. Este mangerren lokalako oso politak dira. Eta guzkiaren zara. Itzerak. Batzutan pintorea esateagatik amutzen ditzen. Haiei pintatzea gustatuko zitzen. Erregimentuan pintatzen zuen mutiko bat zego. Esplan, izen. Baina, Andrea, aspertzen ari zaitut nire historia. Benetan atxegin du. Egia zara, Andre maite. Zurekin hitz egin daiteke. Ludok esan zidan. Hain gauza ez oizkoa da gaur. Hungarian, batez ere. Pero biena, jendea toki guztietan berdintxua. Desberdintasun bakarra, jendearen ugaritasunean dago. Gero eta jende gehiago, gero eta jende gehiago. Ez aidazu. Zuri jendea, atxegin hartaz. Atxegitea. Gorroto! Ezin dut jasan! Ez dut inor ikusten! Beti bakarrik nago! Ez da animalik sartzen etxe honetan! Iruditzen zitzaidan. Banekien, gorderik bizi zinen. Arkaren munduan naita ezkoa dela suposatzen dut. Bat, lurralde gorenetan dabilen. Ben, baina zu ezin zelak esatu. Arrazoi bat duzu eta bizitzen. Nor esan duzu? Ez dakit eta zertarako bizineko. Baina, Andrea, zu ezain ospetsua, famatua. Batzuk uste duzu horrek zoriontasuna bakarela? Zoriontasuna? Zirista jazu, zoriontasunik ez dago. Gehien eta zinte egiten diren gauzak ez daude. Maitasuna. Hor duzu adibidez, bestiz bat denetatik urte. Zein egia borobila? Poza, plazerra, moskorra, bueno... Ez daukete zer, gauza benorka, gauza zehatzak dira. Zerbaitekin gozatzen dudanean, jakin badakit gozatzen dira. Zehatza. Moskortzen ba naiz, primera. Zehatza da baita. Eta bukatzen denean, bukatu egiten. Bukatu egiten da. Tira, nola zango nuke. Amorioaz gozatu bezain laster, lehen zertatu den, eta gero zertatuko den, pentsatzen hasten zara. Eta, agur plazerrak. Buruna azte bat egiten zara. Ondore, dena oso iluna. Lehen getatutakoa, lainotxua. Nahazte bat, ez aldan. Argitasun meridian batekin esan dugu. Ongi Andrea, hau garbi duzunean, berdin da Bienan edo Hungriako estenen mangerren zelaietan bizi bat zara. Entzun, nuntzien zake pastoia. Eskertu. Zertaz ari ginen?
Esteinen mangereta. Ah, bai. Bueno, esaten nuen bezala, azken finean. Ez dago, desberdintasun handirik gaua kasino batean edo klub batean igarotzea. Baina zer ikusi dauka guzti honek maitasunarekin. Ezer gutxi. Baina edo non, topa dezakezu izkatxa bat, horretarako prest. Birken anderinoari buruzareko zara? Ez dakiz zergatik Birken anderina aipatzen dira. Zure amorantea delako. Nork esan hori? Mundu guztia daki. Nik ezik, ez aldarra. Baina, beragatik dueloa burrukatu zinen. Eta gira, hil eta guzti egin dindute. Eta nire ditzen konturatu. Bueno, konde. Horrezko gizona zara. Urbildu zaitez, pixka. Baimena ematen badidazu. Zato. Bainekien gaur gobean etorreko zinen. Nola zeneki? Bat jakin, antzoki. Agertokitik ikusi aldin duzu. Baina konde, antzez lara zuri zuzendu nizun eta. Nola? Lehen lerroan eseri eta ikusi zintu daina. Salto bat ematea besterik ez nuen izan. Salto bat niregatik. Ez neukan ideiarik ere ikusi zenidan. Dataretasun horrekin edo zein emakume zoratzeko modukoa za. Baina, Andrea. Bai, Andrea, baina behintza txaketa genduzaz. Bai, bentze para duzu. Eta orain, emai dazu muixu. Konde, hobe inoiz ikusiko ez bazintut. Ez aldabe horrela. Arrabuzatzara. Ni zergatik. Baldakizu zenbat gizon izango liraken zoriontsu zure lekuan egongo balira. Ni ere zoriontsu sentitzen naiz. Zorientasunik ez zegoela uste nuen. Zergatik begiratzen dira zorrela. Uste dut beldurra didazu. Esan dizut, Andrea. Zu, enigma bat. Nahiko dut. Eta orain. Eskatu idazu nahi duzu. Ezingo nizuk ez esan. Gehiagi atsegin zaitu. Orduan. Gaur gabean etortzeko baimena azkarazak. Gaur gauean saioa duka. Antzerki ondoren. Eta orain, ez alidatzu beste zer eskatu behar. Gaur gabean antzerki ondoren. Gainontzeko eskatuko dut. Balperrik eskatuko duzu, arrapuza. Ai! Entzuiazu, Andrea. Hain ondo ulertu gara elkar. Asko zobe iruditzen zait gaur arte itxagotea, kutxunagoa. Hemen atea irekita norbait zardaiteke zirrara dauka. Atea ezin da kanpotik ere. Ezin dugu hain zoragarri izan daiteken zerbait. Harinkeri baten gaitu, bertan bera erortzen dut. Izan daiteken zerbait. Gainera aitortzen du, maitasuna goizez, burgarria iruditzen zait. Inoiz ezagutu dudan gizonik arraroena zen. Ez dut edozen emakumerekin ezaten. Oroa, berdin da. Baina zu etzalako emakume batek. Ez. Pentsa dezakezu, arraro xamarra naizela. Baina zu bezalako emakume bat ez da bazkala horretik maitatu behar. Siniste jo? Jaiko maite, zain kutxuna. Ulertzen dira zura espero. Hain polita da iruditzen. Iruditzen zer. Gaur gabean antzerki ondoren. Irteeran kotxe batekin zain nagoela. Erreserbatu batean elkarrekin afaltzen ari garela. Niela Birken anderino. Nik ez diotara zaren. Baina nahin garrantzitsua da, erabateko giroa. Eta giro hori dik. Afaldu ondoren bakarrik lortzen. Momentu eder. Etxeratzeko garaia. Eta... segun eta gauzak nola moldatzen dira. Konde, hurbildu. Hau zain. Nik nonek, bezala. Beroa, ez dirudizu. Konde, hau egiterantik kanpatzeko lortzen nuen. Norari da gitarra bari buruz. Bai, ilun dago. Gau izango balitz eta. Itxi berriak. Zato! Bai, banoa.
Eta, zer diotz orain nolabaiteko atmosfera horri buruz? Sasi maizu txiki hori. Ja, gutxoza. Eta orain, nire hindu egiten hautu? Ez, hain gehi batzuk. Ai, konde, aktorea izan behar zenuke. Emakumeak ezagutzen dituzu. Baldakizu zer esango dizudana. Zer? Ez zaitu dala berriro ikusiko. Zer gatik? Arriskutsua agia zara niretzat. Edo zein emakume zoratzeko modukoa zara, eta hor zaude, ez zer gertatuko ez balitzu ez. Baina, gogoraldi ez zaioket konde jaunari, bere amorante egin berri nagoela. Andrea. Ez dut inoiz ahaztuko. Eta, zer diozu gaur gabekoari buruz? Zer esan nahi duzu? Ez altzen dira gantzoki ostean itxaron behar. Bai, zer modu zetzi? Gaur gabekoari buruz zare gara? Ez luke zentzurik. Agur ez zarra. Ez dira zuertzen. Zerari buruz ari nintzen, nola esango nuke. Ikuspuntu espiritual bati buruz. Ta zer ikusi daukat zure ikuspuntu espiritualak nirekin? Zer ikusi asko dauka. Oker handia da alde espirituala, fizikotik banatzea. Biur nago, zure ongizate espiritualari buruz akordio batetara iritsiko garela gaur gauea. Ongi Andrea. Zure baimenarekin, nire kotxean itxarongo zaitut. Ez, hemen itxarongo didaz, nire etxe, antzerki ondoren. Jakin. Zertan ari zara? Joateko ordua dut. Kortesia bisita izateko, luze xamarra izan da. Gaur gabekoa, ez da kortesia bisita bat izan. Ziur zaude? Utzi nire esku. Eta orain, nire filosofo kutxuna. Nire marmota maitea. Emaidazu muixu. Andrea. Zure izanetara. Adi. Agur, ez teine mange.
Nunago? Bai, emakumearekin igo nintzen ona. Hor dago. Nire adinarekin hau gertatzea. Enaiz ezertaz oroitzen. Agian iristean etorrez natoten nintzen, edo... Edo agian logela honek oroipena dakaski. Baina noz, bat ikusi nuen eta... Orain dela bi ordu. Baina ni barekin gertatuko zitzaidala. Atzo sentitu nuen, edaten hasi bezain laizka. Ta? Ze gertatu zen benetan? Ez. Zerbait gertatu ote da. Benetan, gutxienez 10 urte badira horrelakorik gertatzen ez zitzaidala. Dena eraztea. Laburtu ezan. Izugarrizko mozkorra harrapatu nuen. Gutxienez jakingo banu, noiz. Ludorekin putakape hartara joan ginela gogoratzen ez. Bai. Txatxeretik ateratako alizaten, hori da. Bidean gindazen biok eta orduan... Baina zergaitik ari naiz burmuinak ez dutzen. Ez du ahola. Egin dezakedan gauzarik hoberena. Lozako dago. Enaiz ezertaz hobetzen. Baina diru apur bat utziko diot mai gainean eta joan egingo naiz. Jakingo ez banu zer. Ez ditut emakume ugari ezagutzen dotan daudenean enkastuak diruditenak. Edo eta jarro gabeak. Ludok filosofatzen ari naizela esango luke, baina egia da. Loa danok berrintzen gaitu. Beraiz pasarrena bezala, ediotza. Jakingo banu benitza. Gogoratuko nintzen. Iritsi bezen bestean lurrera erori nintzen. Eta ez da ezer gertatu. Zinezte, senyora. Zein antzekoak diren emakume batzuetan. Bai. Egunon, txikito. Egunon. Ondo ole egin alduzu? Zato, zen maidazu musu bat. Joateko unean nigoen. Basoaz? Ordua da. Joan nahi alduzu. Bueno, ba... Ondo da. Ez zaitez galdu, eta berriz etorri. Bueno, ba, agur. Ez aldi da zu esku eman behar. Printzesa bati bezala. Une honetan bezala aurpegira... Zergatik begiratzen nauzu horrela? Aurpegira begiratzen bakarrik arduratuko baginen. Emakume guztiak esnatzerakoan errugabeak dirudite. Benetan? Nor jakin zer gauza imaginatuko dituzke? Bara, inauzain kiratzu hau ez balego. Zeiru hauek plata bat. Zenbat urte dituzu? Bueno, asmatu. 24? Oraindik ez ditut orain. Eta zenbat denbora da daramazula... Orain dela urte bat hasi nintzen lanean. Eta oso gaztea zezenen? Hobe gazte zaharra baino, Bai, eta ez edazu. Zoriontzu atzara.
Zoriontzu? Zera esan nahi dut, ondo hartzaude? Ba, oroar, ez di noiz kezatu, Bai, noski. Ta ez zaidazu, inoiz ez alduzu pentsatu beste zerbait egitea. Zein gauza. Maitale bat edukizen ezak. Ez daukarala uste alduzu? Bai, badaki, baina nik bakar bat esan nahi dut, mantenduko lizukeena. Beste donorekin ez joateko adina. Nik ez naiz donorekin joaten, Jaunari esker ez dutan beste beharrik. Hauta dezake. Datorren hilabetean zentrura aldatuko gara. Espilgazera. Gara, nortu? Andrearekin eta hemen bizi diren beste neskeekin. Beste gehiago aldaude hemen. Aldamenean! Ez alduzu entzuten? Hori dirila. Bartere kapean zegoen. Norbait zorronkan ari da. Milida. Egun osan gaueko 10 arte zorronkatzen igarotzen du. Ondoren jaiki eta kafera joaten da. Ze bizitzela? Zela, Andrea bain azkaturik. Ni berriz, eguardirako kalean dago. Zer egiten duzu bazuk Zer eguardian egingo dut ba? Lana! Bai, noski. Adie. Bazoa, zure zerbitzari ziurra, Eta... berriz etorri. Zuri guzti hau berdin zaizu, eta? Zer gauza? Dagoeneko ez duzu plazerrik sentitzen. Ez? Berdin zaizu gizonezkoa gaztea edo zer esaten. Zergatik egiten dizkidazu galdera hauek? Beno, ba... Orain dakit nori gogoratzen didazu. Norbaiten antza daukat? Izugarria da. Izugarria. Ez hitz egin momentu honetaz. Zehazki begirada berdina. Begirada berdina. Bueno, zara? Benetan, pena bada zu ez izatea. Beste bat, dirutza egin zen ezake? Braun bezalakoa zara. Ta nor da Franz? Kapeko zerbitzaria. Ta zerbait diozu Franz bezalakoa naizela? Egunen osoa dirua egin dezakela dio, eta berarekin ezkontzeko. Ta zergaitik etzara ba, berarekin ezkontzen? Ezkerrik asko, ez dut ezkontzeko interesik. Egunen batean, agian bat. Begiak. Batez ere begiak. Ludok zoraturin nagoela esango luke. Baina begiak musikatu behar dizkizut berriro. Horrela. Eta orain, agur. Joan beharra daukat. Aizu! Ez altzaizu harrigarria iruditzen. Zer gauza? Nik zutaz ezer ez nahi izatea. Gizon askok ez dut ezer nahi izaten. Goize. Noski. Hau, ergelkeria ustekaben harrapatu nahi izana. Ez dakiz zergaitik dagoen oraindik aina zarre. Jakin badakit emakume batzuei tirua baino ez zaiela sola. Ondo da, beste itxurerik ez egitea. Hori gustatu beharko litzaidake. Eizu, badakizu gauza bat. Laizter itzuliko naiz. Posten naiz. Noiz egoten zara etxean. Ni beti egoten naiz etxea. Lokealataz galdetu. Leokadia. Ondo da. Agur. Uste dut oraindik pixka bat mozkoran nagoela. Zara zoragarria. Horrelako neskatxa batekin egon eta begi eta musukatzarekin konformatu. Norbaitik gogoratzen didalako. Leokadia! Askotan gertatzen alda gizon bat, honela joatea. Honela nora. Ni bezala. Goize. Ez. Zer esan nahi dut. Egon altzara inoiz, gizon batekin zutaz, ezer nahi ez zuena. Ez zait horrelakorik. Gertatu. Eta zer uste duzu? Zaitu dara atzegin? Zergaiti ba ez nauz atzeringo. Bartatzeren dinduzun. Orain nire atzegin zaitu? Bar gehiago atzegin dinduzun. Baina zergaiti diozu. Hori galdera.
Baina bat, iritsi bezain daizten izan ditzen bat lurrera erori. Noski hori zinela, No. baina nirekin. Zurekin? Ez alzara gogoratzen. Zera, biok batera lurrean, beraz... Eta berehala, lo gelditu zinen. Bere alani? Ah, ulertzen da. Bai, Victor. Bai mozkorra egongo zinela. Ez gogoratzeko. Zile mozkorra. Zerra eta guztiz, antza hartzen dizu. Eta hori? Nili da, zu ikusteko altzatu da. Kalekatea irekita duzu. Horrela zerenoena aurreratzen duzu ere. Zartzen zoragarria izango, begietan bakarrik musukatu ahal izan banu. Kontsiratu ahal izango nuen. Aventura bat, ezin izan da. Gabon. Egunon. Noski, egun hon.